Euskal preso politikoak hizpide hartuta hasiko gara gaurkoan, alde batetik torturapean egindako autoinkulpazio batean oinarrituta epaituko dute Iratxe Sorzabal Espainiako Auzitegi Nazionalean, eta bestetik Ibon Fernandez Iradi absolbitu du Auzitegi Nazionalak. Ongi etorrien inguruko epaiketa 2026an izango da. Jarri du jada Espainiako Auzitegi Nazionalak ongi etorrien auziko epaiketa data. 2026ko ekainaren 22tik 25era bitarte izango da. Iruñean, Mari Ganuzaren omenez bere izena jarri diote plaza bati sandu zelaien. Duela gutxi hilden Mari Ganuza, 3 hamarkada zerraldoi eta buru handien konpartsako presidente izandakoa orain omenaldi bezala sandu zelaiko osasun zentroa dagoen plazari bere izena jarri diote. Euskal Autonomia Erkidegoko gizon gazteen ehuneko 22,5ek maskulinitate tradizionalarekin bat egiten dute. Maskulinitatearen kutxa Euskadin, maskulinitatearen eraikuntza, jarrerak eta inpaktua euskal biztanlerian azterlanaren ondorioak aurkeztu ditu Emakundek gaur. Ikerketaren arabera, 15 eta 19 urte bitarteko mutil gazteen 10etik 2 gizontasuna eta genero agindu tradizionalak modu larrian goresten ditu. Basauriko sutearen ondorioz etxerik gabe utzitako bizilagunek ez dutela hotela utziko adierazi dute nora joan ez dutelako. Basaurin urtarrilaren bukaeran gertatutako suteak etxerik gabe utzi zituen 30 herritar baino gehiago. Otso bat dabil Azkainen Lapurdin. Larun batean, mendizale batek Laraun mendian ikusitako animalia otsoa zela baieztatu du Pirineo Atlantikoetako prefeturak. Gaurko albistetan sakonduko gara orain, aste honetan Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoko irakasleek 2 greba egun izan dituzte. Azken hilabetetan guztira 4 lanuzte jardunaldi izan dira. Gatazka honen inguruan mintzatzeko izan da aktualitate solasaldian Lore Aigartua LAB sindikatuko irakaskuntza saileko ordezkaria. Kaixo eta ongi etorri. Gaurkoan, aktualitate solasaldian, aste honetako Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza publikoan eginiko greba egunak jorratuko ditugu. Eta horretarako, Lore Aigartua daukagu gurekin, LAB sindikatuko irakaskuntza saileko ordezkaria. Arratsaldeon eta mila esker gurekin egoteagatik. Konta iguzu, greban dabiltza egun hauetan irakasleak hezkuntza publikoan, 3. eta 4. greba egunak izan dira, nola baloratzen dituzu aste honetako 2 lanuzteak? Bueno, egia esan oso arrakastatsuak izaten ari dira greba egun hauek. Jarraipena bataz besteko izaten ari da 75% eta beraz oso ondo baloratzen dugu. Gainera, aipatu dugun bezala, 2 greba egun hauek ez dira lehenengoak aurreko hilabetetan ere, beste 2 lanuzte konbokatuta egon izan dira. Zergatik berriro ere egiten jarraitzeko beharra zeintzuk dian zuen aldarrikapenak, eta nolako aurrerapenak eman dira azken hilabete honetan, baldin eta eman badira. Bueno, kontua da, irakasleen hitzarmenak, berez akordio arautzoi bada, hauek funtzionarioak direlako, eta gertatzen ari dana da, 15 urteko lan hitzarmena izan da, berrituen behar dela osotasunean. Hainbat zirriborro aurkeztu dira, mahai negoziatzaileetan, administrazioaren aldetik, sindikatuok ere 11 aldarrikapen eta ekarpen egin ditu, baina ez dira aintzat hartu. Orduan, azkenean ez zaigu besterik geratzen eta grebara behartu gaituzte urteetan. Lan-hitzarmena, aipatu duzu lan-hitzarmena berritzeko beharra, zeintzuk izan beharko lirateke lan-hitzarmen berri horrek jorratu beharko lituzken ildo nagusiak edo berrikuntza nagusiak? Lehenik eta behin lan-sama arinduin behar da, irakasleetan daukatena da burokrazia asko, guretzat burokrazia hori jaitzen behar da, horretarako plan bat egin behar da, jaso behar da, zelan murriztu behar da denbora hori, guretzat premiazkoena da aurre behar duten hezkuntza sistema eta hezkuntza eskaintza emotea, eta holako ordu lektiboak jaitze behar dira horretarako, eta orduan
Horretarako administrazioak planteatu behar digu plan bat, bai burokrazia hori jaisteko eta bai ordu lektiboak jaisteko eta premia bereziak dituzten haurrak hobeto hartatzeko ere. Badago lan hitzarmen horrez gain egiten dituzuen beste aldarrikapenik greba honen kontestuan? Bueno, beste alde batetik daukagu gazte berritze plan baten beharra, badoa irakasle asko badoaz adinean aurrera, eta behar dugu gazteak ere sartzea, eta horretarako plan bat eskatu dugu, eta ari dira eskaintza batzuk egiten, baina ez dira nahikoak. Beste alde batetik ere erosalmena berreskuratzea eskatzen dugu, hor, ez dugu eduki nahikorik ere ez, eta gero lanpostuen egonkortasuna ere hor dau, eta horretan ere guk eskatzen ditugu aurrera urratsak emotea. Hizkuntza eskakizunik edo aldarrikapenik ere baduzu edo oraingo honetan hori alde batera? Beste alde batetik dekogu sistema osoa euskalduntzeko plan bat behar dela, langile guztiak eta ikasle guztiak euskaldundu behar dira, gero hezkidetza planak ere eskatzen ditugu egitea, eta besteak beste gaur egun behar diren hainbat plan, berdintasunaren inguruko planak, eta abarrasko daude, bai. Jakinarazi zenuten astelehen honetan, greba deialdi honen marko honetan, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak mahai negoziatzailerako deia egin duela. Bakizute zerbait gehiago honen inguruan, edo zein izan da orain arte Eusko Jaurlaritzarekin izandako elkarrizketak mahai negoziatzaile hortatik kanpo edo barru? Egia esan, aste honetan eduki ditu bi dei. Bata izan zen astelehena goizean, eta hor, aipatu zizkiguten ahoz, eurek eskaintzen zituzten aldagai batzuk, beti ere ez nahikoak direnak. Gero, asteartean berriro premiazko bilera batetara deitu zuten, eta hor, ekarri zuten zirriborro berri bat, ez zituen jasotzen behar ditugun edukiak, eta gainera gonzan saiakera bat gutxiengoan dauden sindikatuekin hitzarmen hau sinatzeko. Eta gainera sindikatu hauek ez daude greba honen deitzaien artean, orduan hori guri oso bidezkoa iruditu, ez? 10% ordezkaritza daukan kolektibo batek, gure ustez ezin du hitzarmen bat sinatu, baina saiakera hori bere eginda. Irakasleen lan baldintzei dagokienez, ez dakit emateri daukazun beraien egonkortze datuak, hau da, irakasleen 100 zenbata dagoen gaur egun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, plaza edo leku finkorik gabe lanean. Egia esan, oin kontsolidazio fase hau bukatu ostean, guk datuak aztertzen eta emoten dau 8%tik gora geratzen dela interinitate tasa. Aste honetan egindan deialdiarekin, guk manejatzen ditugun datuen arabera 5%tik bera geratuko zen, baina bigarren hezkuntzarako deialdi bada eta lanbide heziketarako. Orduan, hurrengo urteetan, suposatzen dugu eta legeak horrela markatzen duelako deialdi berri batzuk egongo direla. Aste honetan bertan ere Eusko Jaurlaritzak lan deialdi publiko berria eman du ezagutzera, irailean okerrez banago, 1278 irakasle postutarako deialdia irekiko duela. Zer derituzue honi nahikoa da, estrategia da aste honetan ezagutarazi izana? Estrategia beti dau marketing puntu bat, deialdi hauekiko, eta guk ezinbesteko ikusten dugu deialdiak egitea. Momentu honetan egonkortzen modu bakarra da, ez? Gero, guretzat bai da ordezkoen araudiak ere emoten ditu aukera batzuk, eta gero OPE ereduak ere negoziatzea garrantzitsua da, ez? Esan nahi dut, OPE eredua sarkituta geratu da, hori ere berriztu behar da, eta gu negoziatzeko prest gaude OPE eredua, eta interinitate tasa hori jaisteko ahalegin gehiago egin behar dela azpimarratu nahi dugu.
Irakasleen grebez gain, beste lamunuze batzuk ere gauzatu izan du dira azken garaietan, alde batetik jangelako langileen eta garbitzaien artean, aurreskolen partzuergoko langileek ere aurreikusita zuten, azkenean hor nolabait bertan bera gelditu zen. Partzuergoko azken hauei dagokienez, zein da egungo egoera? Bueno, aurreskolak partzuergoan, bi greba egun egin genituen, bai, urtarrilean, eta bueno, grebak mahai gainean jarri genituen momentuan, egia esan, negoziazioa azeleratu egin zen. Bai, daramatzago ja, azken 2 urtetan ero negoziazioak, bueno, erritmo desberdinetara garatzen, baina, bueno, egia da, gero mahai gainean jarri ditugunean greba deialdiak, nola ez, derrigortu dugu administrazioa pausu bat haratago emotera. Eta, bueno, lortu dugu akordio bat, labetik izugarrizko lan egin ostean, lortu dugu 16 urteren ostean oso lan hitzarme ona, esan nahi dut, azkenean, bueno, badaude hor gauza batzuk geratzen direnak, eta lan hitzarmen honen iraupena 2026ko abenduaren 22 arte denez, hor lortu ditugu hainbat gauza, eta geratu direnak, ez baditugu orain lortzen, aurrerantzean ere borrokan jarraituko dugu, nola ez. Eta garbitzaile eta jangelako langilei dagokienez, zeintzuk dira orain daramatza zuten aldarrikapen nagusiak? Bueno, sukalde eta garbiketako kolektiboa oso kolektibo feminizatua da, oso, eta, bueno, egia esan irakaskuntzatik lan baldintza okerrenak dituenak dira, bai? Ez da kasualitatea, feminizatuta eta lan baldintza okerrenak izatea be, badakigu batzutan eta gehienetan batera doala, bai? Orduan, negoziazio hau oso astapenetan dau, bai? Orain hasi gara negoziatzen, lehenengoz irriborroa aurkeztu digute eta inondik inoraz dugu ontzat emoten. Kolektibo hauetan egin behar duguna da lan sama jaitsi, beste modu batera ez direlako ordu lektiboak, bai dira lan oso fisikoak, lan sama fisikoa da, eta horre ere bajatu behar dira bazkaltiarren ratioak, garbitzen diren metrajeak, gazte berritze plan bat oso premiazkoa da, oso jente adinekoa da, eta behar dute nolabaiteko errelebo bat, ez? Ez nahi dut gu hor badaukagu akordeo bat sinatuta ez dana guztiz garatu, eta egia esan kolektibo honek behar da bultzada handi bat, eta horregatik greban mantentzen dugu kolektibo osoa, eta egia esan hainbat saiakera egin dira ere gehiegizko zerbitzu minimoak ezartzen, eta presioak egon dira, bazkaltzeko jangela zerbitzua bere horretan mantendu nahi dute grebagunetan ere, eta horre arazo asko dekogu, eta borrokan jarraitu behar dugu. Esan duzu oso kolektibo feministatu dela, badituzuen euneko zenbata diran emakumea? Ez daukagu bolan zenbatuta ez, baina izan daiteke 80%, ero gehiago. Gai, ez aldatuko dugu momentu batean. Ikasei dagokienez segregazioari buruz hitz egin nahi nuen, egun dagoen problematiketako bat delako, eta badaude hainbat hiri eta hainbat herri bereziki esanguratsua dena, Gasteizen adibidez islada handia duen egoera da. Nola eutsi beharko litzaioke arazo honi, zein irtenbide proposatzen dituzue hau bideratzeko? Guretzat, eta segregazioaren inguruan labek egin ditu jardunaldi batzuk, eta hainbat lan egin ditugu, eta gure azterketa da, azterketa egin ondoren, ondorioak dira, adibidez, ez dela Gasteizen emoten den egoera bat, baizik eta egun guztian, eta gainera, batez ere hiriburuetan. Orduan hor, guretzat kapitalismoak ekartzen duen ondoriotako bada, eta gero hezkuntzak ez du ekidingo segregazioa, gizartean emoten da segregazio hori.
eskoletan emoten da, eta guk adibidez proposatzen dugu honekin bukatzeko sare publiko bakar bat eta dezentralizatua dana. Horretarako, itunpeko sarea publifikatu beharko zen eta publifikazio hori emoteko araudi bat negoziatu behar da. Hezkuntza legearen testu inguruan ere horretaz hitz egiten zen, eta zaurgarritasun indize baten arabera proposatu zuten araudi bat ikasleak banatzeko, EAEko zentro guztietan. Gure harridurerako, orain dola gutxi, zaurgarritasun tasa indize horren araudia eta txosten hori eta araudia bera aldatu indute itunpekoen mesedetan. Orduan, gure ustez hor lan asko dago eta seriotasun batekin hartu behar da segregazioaren gaia. Aipatu duzu, itunpeko ikastetxeak publifikatzeko bidean zaudetela. Hau da, horrek esan nahi du, gaur egun ikastola eta kristau eskola figura itunpekoen barnean daudenak sistema publikoan sartzearen alde zaudetela? Ez, alde. Guk esaten duguna da publifikazio araudi adostu bat egon behar dela, bai? Eta, desberdintzen ditugu ikastolak eta gizarte ekimeneko sareak, bai, baina uste dugu sistema dualunekin bukatu behar dugula. Orduan, uste dugu negoziatu behar direla hainbat aldagai eta kontua da negoziatua izan behar dela eta nola ez hezkuntza komunitateak horrela erabakita. Eta amaitzeko, zein da etorkizun hurbilerako aurre ikusten duzuen argazkia? Lan hitzarmen berria sinatzea gertu ikusten duzue, greba gehiago ikusten dituzue horratarian? Guk argi dekogu edukiak mahai gainean egonez gero eta guk nahi duguna lortzen joaten bagara, aukerak egon daitezkela. Heziketa berezian abenduan sinatu genuen 20 urteren ostean lan hitzarmen oso bat, aurreskoletan sinatu dugu lan hitzarmen oso bat, eta orain espero dugu edukiak mahai gainean jartzea eta gatazka hau ondo bukatzea. Gure helburua itzanik lan hitzarmena osotasunean berriztea, baina edukiak egon behar dira. Politika arloan Iratxe Sorzabal epaitu dute berriro Espainiako Auzitegi Nazionalean. Iratxe Sorzabal epaitu dute berriro Espainiako Auzitegi Nazionalean. 12 urteko kartzela zigorra eskatu du fiskalak haren kontra, 1985ean izandako atentatu bategatik. Beste behin ere tortura mahai gainean egonda, bere testigantzan eta auzitegiko mediku txosten batean. Sorzabalek esan du 2021ean atxilotu orduko inkomunikatu eta bortizki torturatzen hasi zirela. Defentsak absoluzioa eskatu du torturapean egindako deklarazio bat eta gaizki itzulitako gutun bat delako aurkeztutako froga bakarra. Fiskalaren arabera bertan aitortu egiten ditu hainbat ekintza, baina Sorzabalek erantzun dio poliziak zer esatera behartu zuela. Zeni, ni pentsatzen nuen txakurratzela besteak bezala. Saioan Benito Morentino auzi-medikuak ere hartu du parte, defentsak hala eskatuta peritu gisa. Elektrodoak aplikatu zizkiotela zehaztasun handiz baieztatu daitekela kontatu du. Bestalde, gutuna baliatu zuten bi poliziek ere hitz egin dute. Biek aitortu dute ez dakitela euskaraz. Polizia atzeko itzultzaiek egin zutela itzulpena eta beraiek ez dutela manipulatu. Defentsaren ustez, poliziaren jokabideak zuritzeko nahita ez zuten guztiz itzuli. Martxoan beste epaiketa bat izango du Sorzabalek. Kulturarloan nola ez inauteriak ditugu albiste. Inauteriak, iauteak, iloteak, aratusteak, karnabalak, izuen ezberdinak ditu, baina jai bera da. Mozorrotzea eta divertimentua berezgarri nagusi dituen jai zikloen multzoa dira, jatorri paganoa dutenak. Iraganarekin eta erritu izaerarekin ere badute lotura, eta mundu osoan zehar neguaren akaberarekin eta udaberriaren sarrerarekin ospatzen dira. Negu osoan zehar izaten dira era honetako festa parte hartzaile eta ondare inmaterial baten
bizirautea eta transmisioa erakusten dutenak, eta negu osoan zehar dauden festa txiki guzti horiek ja inauterietan lehertu egiten direla esango nuke. Askotan, kristautasunarekin atxikitua da ere, uste okerra da Euskal Herriari dagokionez behintzat. Tradizioa neguaren amaiera eta udaberriaren helduerarekin lotura izanik, eiza, arrantza edo nekazaritzatik bizi zirenentzat urtaro aldaketa oso garrantzitsua izan zen, artzainentzat bereziki. Izan ere, artzainak urterdia mendian igarotzen zuten, elur garaian ia janaririk gabe. Hori dela eta neguaren amaierak bizitza berri bat irudikatzen zuen. Gosete eta hotz garai hau atzean usteko ospatzen ziren inauteriak, janari, edari eta musikaz beterik. Jai hauetan beste hainbat erritu edota sakrifizio egiten zituzten, hala nola lurraren eta emakumeen emankortasuna ziurtatzeko. Gaur egun badira molde zaharreko inauteriak berpizteko nahi duten herritarrak. Araolazaren arabera funtsezko lana egiten dute. Azken urtetan izaten ari dira hainbat eta hainbat herritan ahaleginak molde zaharreko inauteriak berpizteko, eta hainbat eta hainbat herritan herritarrak jarraitzen dute izaten festa biziarazten dutenak. Eta hori funtsezko kontua da, festa bat ezin delako instituzio batetik, udal batetik edo erakunde politiko batetik bideratu. Hori festa herritik sortu behar den eta herriak berak egin behar duen zerbait da, eta erakundeak hori laguntzeko eta babesteko egon behar dira, besteak beste. Horre daukan garrantziagatik gizartea eta komunitatea egituratzeko eta artikulatzeko, eta baita ere identitate eratzaile bezala daukan garrantziagatik. Aizpea Leizaola antropologoaren hitzekin bat egiten du Araolazak, egun Euskal Herrian inauterien loraldi bat dugula, alegia. Bai, orain gutxi Aizpea Leizaola antropologoak esaten zuen elkarrizketa batean, loraldi bat bezala definitzen zuen momentua, eta bai nik ere halaxe ikusten dute hainbat herritan izaten ari dira azkenengo urtetan. Lehengo moldeko inauteriak pixka bat haien sustarrak jaso eta gaur egun plazaratzeko ahaleginetan, gazteak eta ezain gazteak elkarrekin, elkarlanean eta herri ikuspegi batetik egituratzen eta antolatzen, eta festa modu parte hartzaile batean ulertzeko eredua bultzatzen. Izan ere, erakundetatik azkenean bultzatzen diren festa ereduak konsumoko eredua dira. Ikusi, barneratu eta kitu, eta batzutan hori ere ondo dago, baina festak eskatzen du herriaren parte hartzea eta herritarren aktibazioa bai kultur eta festa giroan, eta horrek ezerk ezin du hori ordezkatu. Azkenik, honako mezua zabaldu nahi izan du dantzariak. Datozen egunak direla Euskal Herria bizitzeko modu eder baten egunak, ospatzeko egunak, festa egun bat, guztion festa egunak, bakoitzak daukalako aukera, inauteria berak nahi moduan bizitzeko eta ospatzeko, eta uste dute horrelako aukerak aprobetxatu egin behar direla eta gozatu. Eta kirolean, heriotza baten berri dugu, Naroa Elizalde pilotari nafarra zendu da. Naroa Elizalde pilotari zubietarra hilda, gaixotasun baten ondorioz. Txikitan hasi zen pilotan Elizalde, 6 urte zituela. 12-13 urterekin berriz jokatzeari utzi behar izan zion. Garai hartan etzelako beste neskarik pilotan aritzen, eta hortaz, ez zegoelako haientzako txapelketarik. Edo nola ere, entrenatzen jarraitu zuen, eta 17 urterekin emakume masterkapen berriro jokatzeari ekin zion. A2 pilotako sortzailetako bat izan zen Elizalde. 2001ean Maite Ruiz de Larramendi eta Aiera Agirrerekin batera sortu zuten emakume pilotarien lehenengo talde profesionala, eta bertan Bizkaia, Gipuzkoa eta Nafarroako 13 emakume bildu zituzten. Elizaldek azken urteetan eurek antolatutako txapelketetan parte hartu zuen. Hain zuzen, A2eko udaberri torneoan lortu zuen mailarik onena ematea. Aurrek urtean txapela janztea lortu zuen bertan. Pilota elkarteak martxoaren 29an jokatuko den binakako txapelketaren finalean omenduko du.
Emakume pilotarien presentzia sustatzea izan du helburu Elizaldek urte askotan. Izan ere, emakumeen arteko maila ezberdinetako txapelketak antolatzeko premia ikusten zuen. Gainera, hauek antolatzen zirenean telebista eta hedabideak hauetara hurbiltzen ez zirela salatu izan du. Hala ere, berak emakumeen pilota gero eta indartsuagoa izango zela aurre ikusten zuen. Amaierara heldu gara, euskarazko berri gehiagorako badakizue sartu gure sare sozialetan edo kuskuxiatu amaika.eus ataria. Asteburu ona pasa! Ibili zen alde basatian, ala esan ea nola den jendea irian, ea badiren adiskideak bide erdian, kalean lagunak. Gogora nola azaldu zuen errealitatean, errealitate zikinak eragindako erretratuak, erretratu ilunak akituak ta noragabekoak, kalean lagunak. Ala esan ba ea nola den hemen jendia, errealitate bortitzak utzitako atxekabetuak, realitate bortitzak utzitako abandonatuak, kalean lagunak. Tiralai, tiralai, tirairira begira, bihotzak ernai edotan beti zai, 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 zai. Egunen batean bingo zaldatuko te den zoria, kalean lagunak. Eta ea den gaur egokia, bere begirada bai ote baliagarria, bere kontakizuna bai ote adierazgarria, kalean lagunak. Oroi nola saldu zuen kaletako errealitatea, errealitate zikinak eragindako erretratuak, erretratu ilunak akituak ta noragabekoak, kalean lagunak. Tiralai, tiralai, tirairira begira, bihotzak ernai edotan beti zai, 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 zai. Egunen batean behingo zaldatuko den zoria, kalean lagunak. Tiralai, tirairira begira, bihotzak ernai edotan beti zai, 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 zai. Egunen batean bingo zaldatuko te den zoria, kalean lagunak.